pixkat hori kudeatzea gizarte sareetan bereziki oso garrantzitsua. Eta honekin nik ustez nezela bide luzatuko, alpede zen duraz, follower gehiago jarraitzen
Twitteroak ere feitxorak izango dute, eta askotan, igual, alde duen dutenean, ingo dutena da sare sozialak eta bilatzaileak, ideia, bide berdinetik uni ideia. Azkeneko galdera azkar bat, eta ziko pasako behar galdera, galdera kafean egingo ditu, lehen esan duztu horrengoz bilatzaileek trafiko bila erakartzen dutela sare sozialetan, ezta? Nik, gure esperientzian arabera, nik beste osatzen zuen, eta zure egiten duen. Ikustu dugu, adibidez, komunidade batzuk landu ditugu, komunidade horien aldetik, bide dizaten publiko hori, eta hor konpartitzen ditugun edukiak, eta jendeak konsultatzen. Eta jakin edukia, horrein komentatuko duena kopiala da, esaldaia behin batek webgune bat konsultatzen duenean, gero bilaketa bat egiten duenean, algoritmoak ordenatuko duela bilaketa hori, hau da, nik komunidade bat daukat, imaginatu, herri baten inguruan, edo hiri baten inguruan, Donostia. Donostiaren inguruko edukiak jarratzen ditut, komunidade bat sortu Facebooken, eta konpartitzen ditudan edukiak, jendeak konsultatzen ditut. Klik bat egiten du Facebooken, eta nire webgunera doa Donostiaren ingurukoa. Gero, bera, ere kabuz beste bilaketa bat egiten duenean, webgune hori ponderatu hau beste bat. Horregatik pentsatzen duen, momentuan funtzionatuko duela, ez da, esena batekin, momentuan lortu behar direnean, baina kalidadeko benetako bilaketa horiek fidelizazioaren bitartez lortu dituztela. Ulertzen diazu? Bai, justu baiet. A ber, nire ustez, claro, ez igual, ez gaude gauza bera kasutze egiten ari, oso bat da, ez zu komunidadea bat dakazu, eta horren inguruen da ediki bat egutzen ari zehar. Eta komunidade hortatik lortzen duzu trafikoa, kalitate ezin jodea izan dute, seguro. Ez baina, ari naiz, konpartitu joan beste momentu baten, ez da nik arakotzen, eta gure erakotzen du, eta hor bilatzen du, eta aurkitzen hau. Bai, gertatzen arra dira da, Google hasiera baten esan baten bazuen, etzula kontutan izango lehen aipatu dutena, balinteke emaitzetan esagertzea, baina zure feitxarranka eta zure autoridadea eta zure garantzia Google-entzako bai handitu da, ikusi dulako jendea Facebooken bitartez edo Twitterren bitartez lotura horietara virtuala. Orduan, ez dakit erantzuna da, baina ikus dezazun igual eragina aurki dezakela egiten nahi zehazten lana sare sozialetan eta bar, nahiz eta igual emaitzen ordenean oso eraginkorra ez izan epe motzean, epe luzean, Googleek seguruna bai sarituko zaituzte geroz eta posizio beagoa ematen. Horrek emago ezu trafiko asko zobea, eta seguruna kalitate hobeagokoa. Igual euskat duetan alde, baina ez dakit erantzen dizudan. Mila esker nahi.